Ikerketa bat da dokumentalaren abiapuntua eta ikerketa hori martxan ipintzen dago Unai Egiak, Unai Egia irakasleek. Berak Javier Cercasen El impostor liburua irakurtzen dau. Eta ikusten dau liburu horretan epilogo bat falta dela. Hau da, Enric Markok Enric Monerren identitatea hartzen dau bere gezurre indartzeko edo ziurtatzeko, eta pentsetan dugu liburuen Enric Monerreri, hau da benetako deportatuari, ez jakola lekurik egiten. Bera ikertzen hasten da, sortzen dau blog bat, eta ikertzen da bilela gurutzatzen da Anton Gandariasek bere osabaren inguruan egiten da bien ikerketiagaz. Eta nik Antonen lana ezagutzen eban, Antone de hecho pugaz ipintzan harremanetan esan ez ba igual bere osabaren errautzak lekutu bezala Pragan, eta Antonek bemotezte Unaien barri, eurekaz batera goaz Pragara, eta horra azten da apur bat, gu batzen gara euren ikerketara, behin errautzak topetan da bezedien. Ondinokarren askodeki ikertzeko, ze errautzak topetan da bez, bai Angel Lekuona eta Enric Monerren izenak agertzen dire Frantzisek Zukiren zerrenda sekretuetan, baina izen gehiago agertzen dire zerrenda horretan be bai. Orduen onino zenitartekoak topetan dabiz, zeozelanik Frantzisek Zukik egin ban desobedientzia ariketa guzti horren inguruko ikerlanien sakontzen dabe, eta gustartzen gara momentu horretan dokumentalagaz, ez? Ni azkenien heltzenaz dokumentalera Anton Gandariasen bitartez eta Angel Lekuonan historizen bitartez. Kasu honetan bai Anton eta bai Unai azten dire ikertzen euren denpora librien. Ez dire ikerlari akademikoak, ez da be euren ikerketien erregistro bat eruten. Azkenien gure lana izen da euren ikerketi ordenetie eta euren ikerketan sakontzi ondinokarren gehiago. Eta eureri bebai galdera batzuk egin, eure be gehiago ikertu alizeteko, zezan oso argi egon adibidez zelanik zujik eiken bandana. Zuk izen batzuk topetan dozu zor, baina zelanik man hori ez. Ze momentutan egiten deu, segaitik derrepentien dauz deportauek, segaitik dauz txekiar resistentiek, segaitik dauz nazteta danak. Orduen hor, egonda ikerketa prozesu bat egiteko bebai gure partetik, baina ikerketaren zati handizena deportauen zelitartekoak eta lagunek egiten dabe. Nik beti izaten dut, fikzioan gidoie burdinezkoa da, estrukturak dire militarrak, eta igualan izen behar dabe, egitura jerarkikoak dauz, baina dokumentalien behar dozu gerri hori, behar dozu improvisazio maila hori eukin, ari bat hartu, ari horretatik tiretzen hasi eta historia bat osatzen hasteko, ez? Eta kasu honetan dokumentaletan bai egiten duzu alegin bat tratamentu bat egoteko, begirada bat egoteko, elementu batzuk egoteko, zure sekuentziek izango dienak, baina benetan dokumentalan gidoie ediziokelan akabetan da kasu askotan da geurien zer esanik ez. Geurien guke klaro euki gendu zen ze ari egon ziren hor, ze ari konteu behar gendu zen, ze hildo narratibo, baina azkenien oso dokumental narratiboa bihurtzen dugu, hasieran gure gendu zen gauza artistiko edo lizentzia artistiko gehiago hartun, baina azkenien ikerketien arizek hartzen dugu ingerra, ikerketien arizen bitartezkoa zabaltzen beste arizek, eta uste dut erabaki hona izen zala hori ez. Ze tentsio narratibo asko emoten dutzagu dokumentalari, eta nik uste dut ikusle bai sentiuten dela zozelan atrapeute ari horretan, eta hori importanti da, ezkenien gabiz gai oso densidade handiko gai bat kontetan gabiz, elementu pilo bategaz, eta uste dut hori zalan modue elementu horretanak kokatu eta ikusliek benetan irunzteko hainbesteko informazio denso hori ez.
animazioan aukerie hasieratik egon zan hor, ze niri etxaten okurri duten beste modu bat kontetako Angel Lekuonan ibilbide hori, Berniteko onbardaketea azazten dana, eta bere eriotzagaz Praga inguruen, eta zelan errausten da bere gorpue, eta hori dana zeu zelan ilustrau bihar gendun, eta artxiboak bai, baina bakarrik izenak eta tatak euki gendu zen irudizetan, ez? Orduen modurik onena hori izan, eta errautzak dokumentala papel deitzen da, errautzak izan gure da bena, eta nik uste dut errautzan irudi edo metafora hori egin gure gendule animazioan bitartez eta estilo ezberdinak ikusten azten zara, eta Txekiar Republikan behituten hasi ginen, Garazi, Velasco eta Bisok, estilo ezberdinak ikusten, eta konturatzen ginen gure aukerarik onena kote zala. Ikusten genduen, erabat enkajetan bala bere estiloa guk egin gure genduen horregaz. Eta bueno, hasieran kriston bertigoak dekozuz, ez dakizu funtzioneko da ben ala ez, baina bueno, ja lehengo animazioak bidaltzen hasi zen gien, prozesu luze bat eta gero, ikustezu derrepente ondo eskontzen da bela animazioak dokumentalan kontakizunegaz. Eta egiz izan, guretzako ikasketa prozesu bat izen da, lantaldientzat, ze ez dugu ino eze animazioa landu, bueno, kotek landu animazioa, baina azkenien storyboardak landu behar die, prozesu batzuk dauz hor, denpora batzuk, eta dauztot ikasketa prozesu bat izen dela.